gero kontratu izan Pirinera gomen zirela, eta horrek irikitzen dizu, izugarrizko, eta beraiek ere askotan, beraien lanbidetik aparte beraiek nolabait ikusten duela, mendia beste modu batea, nahiz eta erlijioaren nolabait zentzu, babestentzu horretan beraientzako mendiak hor, guretzako neurri baten izan mendia, pixka bat, leku garai horiek nolabait, kutsu ezinezkoak edo babestu beharrekoak, eta oraindik ere zenbait gai badie, ikutsu ezina, beraientzako hor gordetzen delako beraien babes gune hori. Baina, aldi berean, sortzen da, eta bada, eta gazten artean baita ere, beraien erronka hori, behar